Egun sentia une ederra da, goizero errepikatzen den zerbait. Egun sentiak aldatzeko aukera ekartzen digu, zerbait hobetzeko parada. Berrogei urte denbora asko da, egun senti asko, aldatzeke utzi eta alperri galdutako aukera asko. Eta beti izango dugu aldatzeko beste aukera bat, baina oraingo hau erabakigarria da. Ezinbesteko aukera da zuretzat, eta Durangarrontzat, batera herria hobetzeko. Ima garrastatzu naiz, EH Bilduren Durangoko alkategaia. Bihar ere egunak argituko du, baina egun sentiarekin batera egun desberdina eta Durango berria izatea nahi dugu. Zure boskak gauza txikia emoten du, baina uste txikia den horrekin gauza handiak egin ahal ditugu elkarrekin.